Brexita oztopo gisa ikusi zuten euskal enpresek duela 5 urte eta hala izaten ari da. Harreman komertzialak zailagoak dira orain eta euskal enpresen esportazioek behera egin dute. Brexitak ez die mesederik egin euskal enpresei. Brexitak ez du laguntzen harremanen komertzialetarako. Erresuma Batua atzerriko laugarren merkatua da euskal enpresentzat. Europar Batasuna utzi zuenetik Britainiar ekonomiaren hazkundea nabarmen moteldu da. Haien ekonomia ez doa hain ondo, eta bestaldetik harreman komertzialak zaildu egin dira. Ondorioz, euskal enpresen esportazioek behera egin dute 13%tik gora Eustaten datuen arabera, batez ere autogintza sektorean. Eta hor bai, datuak oso esanguratsua da, garraio materialekin lotutako esportazioak ia 1,72 jaitsi dira. 320 milioi gutxiago esportatzen ditugula Erresuma Batura. El 30% de las mercancías que se mueven por mar con el Reino Unido pasan por el puerto de Bilbao. Bilboko portuan ere nabaritu dute Brexitaren aztarna Europa eta Erresuma Batuaren arteko harreman komertzialak uzkurtu direlako. En la medida en que el queso, el pastel grande disminuye, pues tú también te ves afectado. Etorkizunari ikusminez begiratzen diote euskal enpresek, baina oraingoz Brexitaren eragina negatiboa izaten ari da. Zalantzarik ez dago, ez dela, ez Europarentzat, ez da Erresuma Batuarentzat, ez dela inondik inora negozio edo erabaki ona izan.